Bai, bai, nik uste bagea laula pixkat, bagea grinatxuak denake. Programa ontako denen, zakit, komunean daukagun ezaugarritako bat hori da. Nahiko grinatxua gehala eta nahiko bisi gehala, urduriak ea, urduriako, zakit. Bai, grinatxua geha. Baina azken baten, gure aldartea, gure jarrera hau, hombre, ondo gaudenean, naturala guatatzaigu eta errexo. Baina azken baten mekanismo bada, ez dakit nola esan. Azken baten, ateitea, lanan posturan jarrita, ateatzen da.